Arratsaldeon denoi, zer moduz asteburua segurazki ondo, earki pasa eta asteburua. Eta orain astia asteko igual pereza pixo bat egin. Ez, zergatik ez? Zer gaur astelen gozoak diralako, eta astelen gozoak beti pozik hasten gara. Bai, saiatzen gara. Zer egin nahi dugu, Astelen gozo bat egin, eta gaurko tarta, gaurko pastela, indartxu dator. Zer erabiliko deten? Melokotoia eta almendra. Egingo detena izango da, pasta brisa batekin ondo, tartaleta moduko bat, eta ondoren beteko dut frantxipanarekin, hau da, almendra egindako bizkotxo bat, eta gero gainetikan melokotoia. Eta ondoren egingo dut sorbete bat. Sobratuko zaizkidan melokotoiarekin, almibarakin, izozkiarekin, hor pixkatxo bat, edan sorbetia eta pastel zati batekin. Kompleto gaur. Bi errezeta batian. Bueno. Beste badago, ez da? Bai, neria oso erreza da, eta... Zer? Eskazatea zean, Urte betetzeak? Ez, a ber, hau da Murtziako errezeta tipiko bat, postre tipiko bat, eta dira holako Maria galleta beteak. Benetan, matasuegras deitzen dirana, eta hau da, matasuegras, ez? Ekarritxu beste bi eroiroa zein nahi gano. Dago beto hau? Bueno, bauxi, perdonik gaur, hartu txorienen, eta, bueno, galleta bete hau txateko. Zeurazio gobeak izango direla zureak, ez da? Bai, honek ibondo da, astelena azteko. Venga. Matasuegrasana ondo ibilida, baino lehen da bizik guazen lehenengo pastelarekin. Horrela joa. Tartaleta molde bat brisa pastarekin estali. Orea ondo doitu eta oinarria xarreska batekin zulatu. 180 gradutan 10-12 minutuz laberatu. Bitartean, gurina azukrarekin irabiatuz frantxipana prestatu. Nahasketa krematxu bat lortu arte. Arrautzak banan-bana gehitu, ondoren almendra edotua, irina eta vainilla gehitu. Krema homogeno bat lortu arte. Tartaleta frantxipanarekin bete, musikak almibarretan xafletan moztu gainean jarri eta pixka bat sakatu. 180 gradutan 30 minutuz laberatu, krema mamitu eta gorritu arte. Ozten utzi eta almibar pixka batekin margotu, distira emateko. Azkenik sorbetea prestatzeko musika almibarrarekin, limoiarekin, azukrarekin, izozkiarekin eta kabarekin birrindu. Sorbete fin eta homogeno bat lortu arte. Beraz, hasteko lehen da bizi, pasta brisa hartuko dut, nila hemen eginda dauket, askotan itzen dugu hemen, Bai, baina saldu ingo dugu nola iten duzu nabarmentz jakiteko jendeak. Oso ondo. Bueno, egiteko oso erreix, Gurina pixka bat, azukre pixka bat, nigatza pixka bat botatzen diot, eta arrautzak, dana ondo nahastu, gero oztu, filmarekin, eta hurrengo egunean erabili, hobeto, duela 20 minutu horrela atera detoz gaiutikan, orduan justu dauka tekstura ez dala oso gogorra, ez da oso biguina, zeroain landu egin behar dut. Hori da. Eta, bueno, ondo luzatzen da, baina beti irin pixka batekin laguntzen baldin badiogu, hobe. Hor, baita jendeak papera erabiltzen du, ez? Paperaren artean. Bitartean da, bueno, hori, zaki nahi dut esan, ekologikoagoa da irin erabiltza, ez? Bai, guk azkenen gozo bintzan horrela erabiltzen dugu, ze normalian asko egiten ditugu, eta gehiago egiten dugu, orduan, bi paperen artean etzaigu iristen ia ezertarako, eta ni holaxi egin danago, eta, bueno, nik betiko erara jarraitzen dut, eta hemen ez dago inongo misteriorik, zabaltzeko esan nik egiten dutena. Pixka bat, erditikan hasi eta kanporuntz, bale? Eta berdina, erditikan eta kanporuntz. Eta zenbat newtoneko indarra sartzen diozu gutxi gora bera? A ber, nik dauzkat... Nik bila indar pio dauketela, orduan kontu handikin ibili behar naiz. Nik kuadrian dauzkat friki batzuk, daukatet, ez da ginola dizenan. Nanometroa da, berkipo, bai ez, Jon, alumni, holako haien giltz bat, daukana zeinek esaten dion, zenbateko indarra egiten diozun torloiu bakoitzari. Eta hori ze, jakiteko zenbateko indarra? Zenbateko indarra, bai, ze torloia, zuk ez dio, ezin da egin hartu eta sakatu nahi bestea, nik horrela egiten nuela. Nik eltzu eta hartu eta ezin gehiago ez, ondo estututa torloio guztik bizikletan, ba, honek ez, torloio bakoitzak indar bat dauka, normalean egin gara fuerte eman behar zaioa, baina dago, lako, haien giltz bat,
zeinek olako pantailatxo bateko, eta pantaila hortan agertzen zaizun zein indar egiten nahi izan. Osea, eta torloiu bakoitza gainera, horiek zenbaki badaukate, eta hoi bizikletetan da esate dizu, indar honekin lotu behar duzu, ez gehiago, ez da gutxiago ere. Bai, erruedak piztako garaian, puztetzako garaian, presio bat zartzen da, baina ez da topetik. Bueno, segun sortako, nik egia zen, segun ze terrenotan lokastuta badago, pixat desinflatu dago eraman alduzu, eta harri artean ibili behar bazara, Pirineo aldetara jute mazarete, gurpilak harri moduan eramatea gomendatzen dizue. Boteka junko zaete bizikleta gainean, baina bestela zulatu ingo duzue errez, orduen hor komeni da, oso puztuta eramatea gurbitza. Hau esan da, eta txirrindula alde batera utzita, janari kontuetara etorrikoa, eta gaur armintzek ingo duen antzeko zerbait frantxipanekin da hemen, taizu zinenen opatrekin nahi nuen, badago, enaiz izena goratzen, baina da sukaldaritza frantziarreko lako errezeta tradizional bat, non oinarri berdina egiten genuen, gero udare batzuk egozi olako almibar espeziatu batean, eta gero frantxipanaekin bete gure oinarria, frantxipana azkenean da almendrakin deindako krema bat, gero ikusiko zuen ermintzek ingo du nola egiten den, eta gero udare horiek jartzen ziren gainean, politxo, eta laberatu egiten zen. Eta oso, antzekoa, ze gaina, frantziako sukaldaritzako klasikoa, baina, beti esan da. Bai, errezeta pilo batetan ateratzen da, Ez baldin badakizu ezera, nik, bururatzen zaidana pixka bat, bai, hori, frantxipana da, bizkotxo batzuk almendrarekin egindakoak, oso gozoak direnak, ez direnak bate lehorrak, eta frantxipana, errezeta askotan erabiltzen da, Finanzierragaren antzekoak hori da. Bai. Azkenean, almendrarekin egiten diren bizkotxo guztiak, ezagunena eta denok etxean inoz ingo zuena, oso erreza da, hau da, Santiago Tartaero horre galizikoa, hori azkenean, almendrarekin egiten da, horrelako pastel bada, eta hauek dira, normal ezeak izaten dira, jane errazak, oso goxuak, eta, irina baino pixkat garesti bateratzen zaigu, hori egia da, baina, izaten mazera, niko mendio ematen dizuet, internetetik, olako gozoteki berezi ematen, olako tienda berezite baten, granelean eskatzea badago almendra irina, eta desente merkea bateratzen da, supermerkatutan da saltzen dituzten pakete txiki horiek baino. Ikusi dezu, nik hau ja prest dauket, orain labera sartuko dut, ze bestela ez zait ondo egosita geratzen, eta gustatzen zait pixka bat erdi egosita egotia, frantxipana bota horretik. Gero berriro sartuko den labera, baino gordinik sartzen bali madelena bizi, gaizki, orduan, ingo detena da pixka bat sartu labera, eta badakizue, hau telebista da, eta nik hemen ja prest daukat nirea, bale? Ja, hau erdi egosita dago, orduan, hementxe prest dauket, eta orain egingo detena da, ja, frantxipanarekin hasiko naiz. Orduan, frantxipanarekin hasteko, itzein dugu, almendra eotuta, edo irina almendra deitzen zaiona, eta hemen daukat gurina, gustatzen zaidala ondo urtzea, ze frantxipana egiteko nastu egin behar du, eta hotza baldin badago gurina ez da ondo nahasten, orduan. Nahiko urtuta, barrura, eta behingo diotena da, azukrea ere nahastu, eta azkenik arrautzak. Oso ondo. Hemen daukagu, postre honetan kombinazio bat, nutrizionalki oso interesgarria dana, fruitu lehorrak, almendra moduan, kasu honetan, irinean daude, eta ero fruta. Gaina, fruta almibarrean baldima, fruta berez, itzegin genuen pasan astean, gozogile famatu hau, izen ez daitatzen. Rene. Horrek izan, frutaren azukrea dira oberenak. Hemen kombinazio oso interesgarria dugu, frutu lehorrak eta fruta. Eta hau, zenbat barratxotan, energia barratxotan, zenbat holako elikagai, energia ematen duten elikagaietan, nasketa hau, kombinazio hau ikusten den, Non frutu lehorrak eta fruta pusketak eroko saltzeko eta holako zerealetan eta hori aurkitzen du, era zerbait interesgarria da, goizean goiz hartzeko, energia ematen digulako, ero mendi buelta bat ematera goazelako, ero noizean behin horako mokadu osasungarri bat eta energetiko bat hartzea komeni zaigunea. Kaloria dauzkate? Bai, baina kaloriak eta kaloriak. Behar dira. A ber, gizakiak gaur egun koipea, koipe guztiak kendu behar du, koipe guztia ez, koipeak izakiak behar du koipea. Bai. Daude koipeak, hemen almendra sartzen ditugunean koipea sartzen ari gaur gorputzean.
koipe osasungarria. Ez da berdina, hori jatea, ero ez dakit ze saltza, bueno, itzein nuena lehenkoa egin nuenean sanguitxa, egiten badugu palma olioarekin, hori ere koipea da. Palma olioarekin egiten dugun zerbait, ez da horren koipe osasungarria. Orduan, furritu lehor moduan dauzein koipe guztiak oso interesgarria dira, azukreak ere behar ditu gure gorputzak, gaina frutatik ateratzen baditu, azukre horiek ere oso interesgarriak dira, eta guk postre honetan, ez dugu aztu behar, azukre gehiago ere bota diogu. Badauka, baina bizitasuna ematen da. Badakite astelen gozoak direla, eta direla... Derrikortuta gaude azukrea botatzera, ez genuen nahi, baina... Bai, eta dira postre batzuk non, badakizu egunero ez dituzula jango, izango da, egun berezi batentzako, edo urte betetze batentzako, edo, baino, ja gutxitan egiten bali madugu, bintzat, ona izateko. Eta hemen egingo detena da, bete, eta erabiltzen dut mauka hau, laguntzen ditelako finago egiten eta dena politxago geratzen, Oso, ondo. Egin daiteke ere, koiara batekin, edo zer gauzarekin lagundu zaitezkete. Lehenko astean itzein genuen aterazen gaia, eskontzen kontua, ez dut hor gehiago sartu behar. Eta gaur aipatu dut, fruitu lehorrak eta frutak ondo eskontzen dutel. Hau esan da. Hortik antzikoan. Bai. Eta eskontzatan zer da oso ohiko armitz. Eta ez da gaur egun, aspalditi datorren. Beraztuna? Hori bestakin nahi. Zer da ohikoa? Arroza botatzea, zerealak, herrialde bakoitza bere kultura botatzen dute, eta azkenian, horrekin eskatzen, ematen zaio nahi, eskontzen direnei da, sorte ona emateko? Sortea barik, lehen garai batean, esatezan, jatekorik ez faltatzea zuen familian, suertea izatea, eta batez ere, lehen gizakiaren lehen bete beharra egunero zer zan, jatekoa bilatzea. Bere, gizakia hasitzanean, gero ikasi zuten aspertzea zer zan, eta kobetan da margotzen eta hasi ziren, baina hasieran beraien helburu bakarra goizian jaikitzen zirenean zer zan? Bizini jarraitzea, eta? Janin behar da, janaria behar du, eta hori norbait, nik lagun badaukat, Hora indik laguna. Oin, entzuten, gaina oin dago, Alaskan, han utzi dute, herri gertuen daukan herria, 200 kilometro alde batera, 250 bestaldera. Eta zerbait pasatzen bali mazaio? Badauka gaur egun, botata dau, baina dauka sistema bat, GPS-koa, eta gero satelite bitartez kontaktuan jarri alda, baina berak hori dauka emergentzitarako, eta gero guri lagunei, berei jarraitzen diogutenei, bidaltzeko bere egunerokotasuna. Bere egunerokotasuna hor berak eramaten du janari liofilizatua, itzein genuela lehengo hastian horren inguruan. Badarama, bada espada, baina bere asmoa da, eizatzen duena, oin negua da, han ez dago ez zer, ez frutarik, ez barazkirik, ez zer. Eizatzen duena, arrantzatzen duena hori jatea. Ia segontza nola... Hartzaketa hartzaketa daude. Bere, lehenengo erosi zuena, da sistema bat, danak daukatela, da olako... Gaz pimienta oitako bat edo... Bozina antzeko olako katxarro bat, usatzeko, hartzak usatzeko. Uste dut, gazana hori, piperra utze gazana, ja urbilegi da hola. Ja. Bai, orduan... Ez zare hartan iritsi behar, ez da hori seinale txarra. Saiatu behar da nada hartza zugandik egun metrotara geratzea. Orduan honek, kriston, zahatero ateratzen du eta izutu egiten ditu hartza. Baina hori beti gainean darama. Beti gainean. Eta iaz, lehengo zuena, aurten behundanean ara, lehengo induena, horako rifle bat erosi do. Baina, ez da jo eta biko balakin, baina, orduan bai. Ateak eta rapatu zituen, horako, eta bere egunero katozera, berak esaten zuen, ni jaikitzen aizenetik, juntzan, lehenengo eta juntzan, no esaten fuerte, ze beti fine egon da, baina azkenengo egunetan, 3 aste eta gero, segon, txupauta. Ez un asko harrapatu. Ez un asko izatuko. Izatzen zuena, gero gaina, rigor mortisa ere zuen itxoiten pasa arte, orduan esatzen zuen, zeko gorra dagoen, eta dana jatzen zuenan, kosinatu iten zuen behintzat, gero arrantzatu behin zuen,
eta bere egunerokotasuna kontatzen zuen pixkat, ez? Eta hori, suposatzen du duela milaka urte gizakia, bueno, ez hain milaka urte. Ez hain beste, ez da? Ez hain beste. Bera, gustatuko litzaioke garai harretan bizitzia, ez da? Ni ere. Zuri ere? Ostra, nik hori Preokupazio gabe, ez da? Bueno, preokupazioa da beste batzuk. Eizatzia eta jatea. Armentz, gaur goizean jekitzen gara, gaur egun, hartu oskaiura joten gara, plas. Tak, freskagarriak, esnea, jatekoa, barazkiak, haragia, arraina, jogurrak, dana eskura. Hartu armairua iriki, gaietak ez dakizet, daneti daukau. Ni gustatuko litzaiak, ekerra gabeta holan, Osea, bakarrik janari izatean ere buruko mina handiena. Baina temporatxo bat, Baina orain dakizun guztiarekin, noski urteak pasata ia pilo bat ikasi dugu, nola kontserbatu elikagaiak, nola izan, garai horretan, ez da nahi errexea izango, Baina guk gaur egun badakigu zerbait aragi bat gatzetan jartzen duela eta irauten duela. Hori da. Karo, gatzo hori lortu inbar duzu. Garai haietan gatza lortzea. Eta orain badakizun nondikan lortu. Gaur egun guten gara eta 2 kilo eroste itxuzu, baina ganez. Bueno, bintartian, hori lehengo arazoak ziren, oraingo arazoa da, hau labian sartu behar dugula. Beraz, sartuko dugu, 20-25 bat minutu itxarongo dugu, eta hortxe geratu ze, momentu batean gatuz. Ikusi dezu, ja labetikan atera dut, eta honi zertxo bai falta zaio. Ai, triste da. Distira falta zaio, eta distira nola egin dezakegu? Baina da, almibar bat egin da edo, lortu daitekela, baina hemen, era naturalean lortuko dugu. Almibarra lortuko dugu, hau da, gure melokoiatuak dauken almibarra, orduan, pasako dut, baso batera, edo alontzio batera, eta orain ingo detena da, gainetikan bota, eta honek ematen dio, hori, distira, eta gure tartari, beste ikutu bat. Eta sukra puntua, baina batez ere da, estetiko. Estetikoki. Begitatik errexau sartzen da horrela ikusita. Hori da. Batzutan ikusten dezue, ez da, vitrinetan eta horrela pilo bat, pastel, eta, trukotxoak hauek dira, Garrantzitsua da hori, distira, eta lehen da bizi, nik beti esaten dut, sartu behar du, begietatik handu. Begietatik sartu behar du, behin erosteko. Baina hori txerra belma dago, ez dezu berriro errepikatuko eta berriro erosiko. Orduan, ona balin badago, jendeak errepikatu egiten du. Garrantzitsua, politxe egotea norbaitek erosteko eta goxu egotea errepikatzeko. Eta trukoak aipatu dituzu nontan, da fruta eta izoskiak hemen dauzkagun nontan, hori jende asko nie galdetu izan dit, hemen dauzkate banana batzuk, gero daukat, ez dakiz ze fruta, eta Juanin Bargara hortik, hau izostu alda. Eta egia da, fruta berez izostu aldala. Batez ere frutu txikiak, masustak, abiak, horrelakoak, izostu eta gainera, gero, desizostu ondoren, nahiko txukun geratzen dira. Besteak testura galtzen dute. Hau da, banana batzu gero hartzen baduzue, izostu aldira, banana inbardana da, gaina zuritu. Gero nahi izan ezkero ez belztea limoiarekin erolan pixkat igurtzi, eta gero izoztu, eta hori olakoak izosten ditugunean, sagarra izoztu inalduzue, sagarratan gomendatzen dizuet udareak eta sagarra lehenengo konpota bat egitea. Intzazue konpota bat, gero izoztu, eta ero konpota hori erabilizazue jogur batekin jateko, ero marmelada bat egiteko, ero olako zerbait. Baina beste fruta batzuk, hartu, anana hartzen duzue, pina, izoztu inalduzue, pusketatan hartu, izoztu inalduzue, gomendagarria lehengo bandeja batean, gero golpe batzuk eman, eta poltzetan sartu, eta ero zertarako erabili fruta hori? Mermela bat egiteko, smoothie bat egiteko, saltza bat egiteko, frutan saltza bat egiteko, zerbait birrindu iniko duguna gero, horretarako balio digu ze, egia da, testura galdu egiten dutela. Baina, fruta bota baino lehen, eta espadiuzu inungo erabilpenik eman, izoztu izozti dugu dezakegu, baina esan dakoa, gero horrelako zerbaitetan prestatzeko, betegarri bat egiteko, mermelada bat egiteko, ero zerbait, gero, normalean birrinduta, ero joango dalako, testura, ez da berdina izango inondik inora ere, eta egitekotan, matza, frutu gorriak, olakoa, masustak eta abiak eta olakoak nahiko politak geratu aldiero, erabili aldira osorik gero, baina bestela, birrintzeko inungo arazorik ez. Guk batzutan eta erabiltze balin badugu baten bat, fruitu izozturen bat, horiek fruituak freskoak direnean eta izozten direnean, esan dezun bezala tekstura asko galtzen du, izozgailu normal batean izozte balin badezu. Hau da, 18 gradu azpiriko izozgailu batean izozte balin badezu, hor
koste egite zaio fruitari izoztia eta hortxe galtzen du. Orduan, badaude abatidorek deitzen dien izozgailu batzuk non 40 gradu zero azpitikako temperaturara iristen diran, eta hor gertatzen dena da freskotikan hotz izoztera pasatzen dela momentu batean, eta hor gutxiago galtzen dira eta kalitatea hobeto mantentzen dira. Bai, baina normalean, testura, ez da berdina, patatarekin beho, patatarekin, hor ze botatzen, txampana? Bai, txampaina. Bueno, txampaina edo kaba hori ari gara boratzen, ze baina egingo dugun sorbeteak dauka. Bota dut gure melokotoia, almibar pizkatxo bat, azukrea limoizukua, kaba pizkatxo bat, eta orain izozkia. Ingo deguna da, dena ondo birrindu, eta zerbitzatu, besterik ez. Hemen ze gozoa nik eta zenbat inditudan, lehenko esaten izun, salsa rosa zenbat indudan, ez pila. Zenbat sorbete inditudan, baina limoiezkoak, limoi sorbeteak kaba erara, tipikoa zan, oso tipikoa. Eta aurrak zirenean, zan berdina, baina kaba bota beharrean, ura botatzen genion. Orduan, beti geneukan limoi izoskia, izoskia barik sorbetea dala, ze hor bakizue. Sorbetea dira, esnea erabili beharrean, ura erabiltzen dena izoskia. Oinarri bezala. Hori da, oinarri bezala. Eta izoskia da erabiltzen denean esne gaina izaten denean. Orduan, frutadaunak normalean sorbetea. Gu beti limoi sorbetea izaten genuen, eta gero horri eskatzen zuenean norbaitek, eskatzen botatzen nion kaba txorrota da bat, gero irabia gaioarekin armitzekin goden moduan. Birrindu, kopa batean jarri, eta, venga, hor daukazue. Hau esan da, nik zetako etorri naz zer egin izostu aldanean da fruta izosteko. Horkada zuarteak daude Eskozian gainekaldean, ez? Ara iristea niko zaila da, janaria eta normalean ferrian iristen da, eta gertatu zen, olako supermerkatu kate batek eskatu zituela 380 kaxa banana. 380 kaxa. Eta izoztuta bialdu zituzten? Ez, bialdu zituzten, 38.000 kilo banana. Uarte horretan dira 22.000 pertsona. Danak banana jango bazituzten, ia 2 kilo pertsonako ateratzen zan. Egongo ziren pila, bananak ez zituzten lanai. Karo, saiatu ziren banana horiek esan zuten, aizue, nastu egin zarete, parkatu, gu eskara bilbotarrak. Hori, bakaioak ire pasazan olako zonet ez da? Urtu bairi gertatu zitzaion Bilbon, batzuk esate dute gezurra dela, baina bai, egia dela esango dugu. Hor, eskatu zuten, 120 bakaia eskatu zituzten, da milioi bat eta 200 milaka bialdu zituzten. Baina, horri esker, gerrak zeuden, asedioa Bilbok irauzuen. Gu jangen ikun denak ez da? Bananaki, hau ezin zuten, ezin izan zuten bueltatu, ze itxaso txarra zegoen, ferri ezin zan etorri, eta esan zuen, opariko izituzten. Dei bat inzuten uarte guztira, olako sukalde, jantoki solidarioetara bialdu zuten, eskoletara, familietara, eta jendea juntzen, eta lortu zuten dena banatzea, eta oparitu izituzten. 38.000 kilo, eta hortik zeatera zen, jendeak, imaginazio hori eman behar izan zion, errezetak ateratzeko bananarekin. Ze, batean etxian batzuk bananarik ez zuten hartu, baina beste batzuk hartuko zituzten 5 kilo banana. Horre, idorreri... jendea asmak izuna asko ditu, eta ideia asko ditu, segurazki gauza berriak aterako direla hortikan. Bale, makaiagoan esan duzuna. Hori prez, ez tarbintz, baina da... Ni bitartian hemen txenikoa, ni pastela prez daukat, nire sorbetea ere, orduan, egingo detena da moztu, latereratu, hau zerbitzatu igual, edalontzi batean eta horrela, eta prez, zigor. Lehen, arpatu hor, makaiagoan agurtu baiena kontatu, eta hor, badago, idatzirik eta euneko zehatza ez dago, esate dute, garai hortan horren beste kilo ezinezkoa izango zairela, baita egunero makaiagoa jango bazuten ere, bokatuko zutela makaiagoaz belarritaraino hori garraiatze ere horren beste bakaiago ez zala erraza izango garai horietan, baina histori moduan oso polita da. Orduan nik beti kontatzen du, juten izanean horti, eta bakaiagoarekin, bakalau de Bilbao, segaitik esaten da, hori izan zen, hemen Karlisten guda garaia zanean, hor zegoen enpresari bat, burtu bai ezanekoa, eskatu ziltuela, 100 erderaz, 100 o 120 bakaladas. Eta hori 0 bat bezala hartu zuten, eta milioi bat, 200.000
bakailara bialdu zituzten. Orduan, bueno, serioan zegoela Bilbo, eta gurtu gaien makai hauei esker, irauni ahal izan zuten, ez du bai aberaztu egin zan, da, bueno, histori politia da. Bueno, guk hemen kasuan bakarra egin dugu, Uste dut, paser batekin nahiko izango dugu, ezta? Ja, bizatia atera ditut, eta hor, igual eralontzi bat bilatuko dut txikitxo bat badaukagu mendik. Ekarriko dirazu, bestela zuek ikus dezazuen hemen tekstura guztiak, tekstura ezberdinak, xafla ezberdinak, hau da, gure pasta brisarena, frantxiparenarena, eta melokotoiarena, Eta beste dozen frutarekin egitea badago. Balioko duke. Almibarre, fruta fresko bat jarriko nioke honi, labean gero egondan denboran egingo zen. Hori da, bai. Edo nahi bali madazue eta gustatu bali mazaizue freskoa, egin dezakezuena da lehen da bizi, frantxipana, pasta horizarekin, eta gero adibidez mugurdiak gainean, freskoan, eta mugurdiaren gainean azukrea hutsa pixka bat bota, behin egin dagoenean frantxipana eta gero jarri fruta freskoa gainean. Beste aukera bat izango litzake. Hor, marrubiak eta esne gaina pila bat, Ales ikuste duzuzuko hori, Holan hartu, eta marrubiek irekita, eta ero holan hartu, eta bota esne gaina holan, lepo. Bueno, ezin jobe izan da, erakutsiko dugu gaur egin dugun tarta, hauxe izan da nire melokotoi eta frantxipan tarta, eta hementxe nire melokotoi eta izozki sorbetia. Nik hau egia esan vainilla, betxo, sekula ez dut dastatu, vainillarekin eta... Beti limoiarekin, kaban egiten dezana. Bai, kaba eta limoia normalian. Bueno, melokotoia zeukadenez, esan dira. Zeo, no? Kaba ikutua ere badauke, Eta azukra bota dioso, baina ez da horan gozoa, eta almibarra bota dioso. Almibarra ere bota dioso, eta ala ere, hau eskuarekin hola, Venga, beldurri gabe. Hemen garrantzitsua ondo egosita geratzea beko aldian, frantxipana ondo egosita eta goiko aia. Berra, benetan, Honen merezi duena hain bako zertan. Matas begraz. Galleta frijitu beteak. Eta honi, berez deitze zaio matasuegras. Nundi datorren izena egia esan? Nik zuk ikertu duzu zerbait? Bai, ikertu eta ez dut aurkitu. Ezerrez. Bueno, nik badakidana nola iten dan, eta oinarrian Maria Galleta, ospetsua, famatuak, etxe guztietan janditugunak, daude. Zerekin beteko ditu, ze betegarri badamatela badakigu, eta hori gozogile krema bat izango da. Hortatik pasatu, gero esnetatik, arrautzeire abiatutik pasatu, frijitu, eta azukre eta kanelatan pasa ondoren, hor ezer txarrik ezin da atera. Hori gutxi gore esan dizuet, baina, hemen doa laburpena. Esnea berotzen jarri eta bien bitartean arrautza gorringoak, azukrea eta arto almidoia vainilla hautzarekin nasingo ditu. Esnea irakiten hasten denean, gehitu nasketa hau, eta loditu ondoren 5 minutuz irakiten utzi ondoren, krema honekin gure gaietak bete ingo ditu. Esnetan bustiko ditu, jarraian arrautzatan busti eta olio berotan frijitu ondoren, azukre eta kanelatik pasa eta zerbitzatu. Beraz, zerbait erraza, nahi baduzuen, nik egingo nuke froga hau lehenengo marmeladarakin bete. Hartu marmelada batekin bete gaieta hauek, botu, ero guk gaur garaian irasagarrarekin, mendira eramateko klasiko handi bat, zan irasagarra, membrillo gozokiarekin, bete, eta horrek mendira, eta hori zan, odolera juten zan, da horrekin hanboto 6 aldiz igotzen zen dut. Guk gozogile krema bat ingo du. Horretarako, hemen esnea berotzen jarriko dut, eta limoia ero kanela erabiliko banuke, hau izango zen momentu botatzeko. Baina vainilla hautzea erabiliko duanez, ingo duana hemen asteuko ditut. 3 arrautza gorringo, arto almidoia, azukrea eta vainilla hautza. Eta hau, irakiten hasten denean, nasi eta loditu arte. Erraza. Nik hemen galleta mariak ikusten ditutala, nik galdera da, zuk edaterako garaian esnia edo kolakao edo txikitan edaten zen duen, zenbat naka jaten zen ditun? Nik 3 jartzen ditun batia.
Araz, nola, banaka gaietak? Ni binaka. Binaka? Beti binaka, iruinaka. Eta gure etxean nire gozaria beti izan da gurinarekin. Nik mania hori neuken. Baina hartua, mantekila, Natasakin hartu, igurtzi, plau. Eta 6 jartzen zizkiaten, hau da, 12 gaieta. Eta zen 2 menditxo, 3koak. Eta horra jun, eta nire errokorra zen, 3ko menditxo hori, hau da, 6 gaieta, guzti, azaken nola gogoan sartu, eta jan. Eta hori, anaiarekin geneukan erronkat, eta hola, pulsan gure gaztaru. Nik irunaka beti, maneka mania hori irunaka iateko, eta horren aurretik goatzen naiz, katilu bat neukala, eta iten duen zen, dana txikitu, gaieta maia guztiak, dana txikitu, eta iten duen hor papilla moduko bat, non hor esnia ezin zan eran. Ja, iten duen zen, koiarakin, jan. Etxeak daude inda olako horeekin. Adrilluak itzasteko olako horeak erabiltzen dira. Botatzen diozu eta itxatxi egiten dira, horrelako texturarekin geratzen zen, baina nahi pilu gustatzen zaiten, eta txikitako oroitzapen hori daukat, eta gertatu zaiten Madrileko jatetxe batea junitzala behin, zeukaten postre bat, zala izozki bat, beste gauza askorekin eta horrela zituen, eta izozki horrek zeuken zapore hau. Beraiek horrela... Eite zituzten esneso tapa batzuk gaietakin? Horrekin izozkia egiten. Zeuna! Eske, da postre bat, non nik usten dut, beti gogoratuko naizela, hortzegoena. Iritsin zitzaiten, esan, ostra! Ta nik uste gure gehienok, gure gaztaroko gozarien artean hori badaukagula, ez? Eta... ideia guna, horrekin postre ematen nuen? Bai. Betegarrin bat. Atera nintzen jatetxetikan eta hori buruan esan, ostra. Nik enuena ezagutu eta antzalden garai batean, Maria Gaietak eta hemen Euskal Herrian eta Peninsulan eta oso famatuak izan ziren, baina nik enekin alen antza gozotegiek, herriko gozotegia bakoitza bere Maria Gaietak egiten zituen. Ezan, beti ezagutu ditugu, zoko diskoan da, baina antza etxeetan, gozotegietan lehen Maria Gaietak egin eta granelean uste zituen. Nik ez dut ezagutu hori. Ez dut ezagutu, baina badakizu Maria Gaieta ez dala Espainiarra. Londresen sortu zen. Maria Biscuit. Hori da, Marie Biscuits deitzen zen, eta hortikan egia da mundu osora zabaldu zala, eta batez ere, bigarren munduko gerraren ostean, egia da, dala gaieta batzuk, non merkea zan erosteko, eta elikatu egiten zuen, hau da, energia ematen zizun era merkian, eta hortikan aurrera egia da oso ospetsu egin zala, mundu osora zabaldu zala, eta gaur egun oraindikan kontsumitzen jarraitzen dugula, baina gozetegi guztietan beraz egiten zituzen, normala iruditzen zait, zegia da oso erresa dela zerbait, esniarekin edo kolakabarekin edo merendatzeko edo zertarako balio duela gaietan. Lehengunia ikusi nuen errezeta bat, hau txokolatea eta gaieta tarta hori bloke batean egiten da, eta azkenean da txokolate urtua, gaietekin hemen txorienen izan dugu uste dut, olako zerbait egiten zuena da hartu gopor batean, olako Maria Gaietak puskaten juten zen, eta ero egiten zuen txokolatea urtu, eta horra bota. Dena nasi, eta gero olako molde batean, olako labeko erretillo batean jarri, forma ondo zapaldu, sartu oskailuan, eta ero gogortuta geratzen zanen, olako bloke bat, olako adreilu bat zeneukan, zein zan txokolatea eta gaietak. Erreza, eta hori txarra ezin du izan. Txarra ezin du izan. Sekulan. Gaurkoan mata suegra zen dugu, ez dakigu nondikan datorren eta bida ikertu dugula ea izena, lehengo turuta horretatik datorren, adala... Nik uste tortik etorreko dala, ez? Ez dakigu egia da, ez dugula ezer aurkitu, Murtzian dan postre oso famatua da, hango eskualdekoa, eta batez ere tekstura da gehiena barmentzen dena postre honetan, eta badaude plater gehiago, suegra izenarekin, hau da, badago beste bat, karnea, suegra izena duna, hau da, txerriaren aragiarekin egindako saltxa bat, non mina daukate espezia pixka bat eta horrela, eta pikatu egiten du. Eta izena dator, antzinako estereotipozik, ze orain egia da, nik oso ondo ez dutela ikusten izena, baino izan, nola pikatzen zuen eta gure amaginarrebak, normal esaten da, estereotipoek esaten dute, nola batzuetan gaizki eramaten garela eta horrela, pikante horrengatikan jarri zieten izen hori, eta zuk uste duzu, gaizki eramaten garela? Ala estereotipoa da. Ni oin
lehen entzun izan dut beti, eta bai, bikotea beti magina errebakin da gexi. Aber zer esaten ez. Ez, kontua da, ni oin, aita naizela. Alaba, eta pertsona batek nire alaba etxetik eraman nahi dau. Orduan ja horrela begiratzen diogo, ja zieratik, tipo, jatorra oso ondo konpontzen gara, baina, ojo, nire alaba dala. Orduan ja beti hor, beti, azkenean, nik uste, esaten dana, gurasoen nahi dutela bere seme alabentzako oberena, orduan, agian ekarri duten hori, ez da zuk espero zenun bezalako onna, edo ez da gizar, baina, nik biharko bako zer reseta idatzi duan? Zein? Matamaridos. Da, Andaluziako postre, olako plater. Polemiko baten ikan, beste polemiko batera. Spoilerri dizuet, eta bihar olako marmitako antzeko bat, baina izena ere zetako jartzen dira. Bueno, eskerrak urtera pasatzen ibazen enean, ja pixka bat pentsatzen bazen eta izenak behintzat, geroz eta hobekio jartzen ari garen, eta, bueno, nik uste dut, hauei aldatu beharko gula. Adibidez, ze izen jarriko behin? Galleta betea. Galleta bete frigituak. Ze azkenean, oin, behitu, degoneko gaure gozogile krema indauko. Ekusi duzue, loditxoa indudala, Hor bakizue, hartu almidoiakin jolazten duzue, irinarekin, pixkat gehiago gutxixo botatzen diozue, eta hemen nik oin ingo dudana da. Arrautza irabiatu eta lehen armintzek esan duen zaporearen parte bada baita esnetatik pasatzea. Orduan, zelan arrautza estatuko ditut, ez ditut irinetik eta arrautzatik pasatuko baizik, eta esnetan pixkat guztiko ditut, horrek ingo diona da, gure galleta pixkat biguna egotea, eta gero kurruskari nola lortuko dut, frigitzea. Orduan, ni oin jungo naiz, hau, horrela izango da, gozogile krema jarri, beste galleta gainera, tak, eta esnetan, baina hau da... Asko bustia, eta oso bero ez du egon behar. Ez ne hotza da. Hotza bestela gehiagi igual apurte egingo delitzake. Eta hau da, tiramizua bezala. Tiramisuan bizkotxoa pasatzen dituela pixkat, ingo duna pixkat busti, arrautzatik, olioa dagoeneko berotzen jarri dut, eta ero frigitzeko gunez. Bien bitartean batzu montatu gutut. Oso, no? Bat, zuk iruko esan dezu esan bintz? Bai. Iruko egin daiteke ez da? Hombre, oso, no? Ni beti Marita Mariak irukoa, hauxe ere. Bida, egia da, tekstura hau lortzeko gozogile krema bat izan behar duz. Krema ingelesa bat egiten balen badu, krema ingelesa horrek ez dauka arto irin hori erabiltzen duguna gozogile krema egiteko, eta da askoze likidogoa, askoze finagoa, eta adibidez, galleta hauek betetzeko ez liguke balioko. Beste gauza batzuk egiteko, igual natilla batzuk egiteko, eta horrela, baina honetarako eta kasu honetarako ez ezin da. Txokolate eta kakao krema batekin, deno buruan daukazuen horrekin. Ero, hauxe bera, txokolatea botatzen bali madezu. Bertara? Txokolatea urtze bali madezu eta gozogile krema beroa dagoenean, hori nahazten dezu eta lortzen dezu gozogile krema txokolatezkoa. Ni, oin bako zara inezen pentsatzen, hau egiten duan bitartean, eta ikusten ditut holan, da oroitzu apena txikitakoak etortzen zaizkit, segure txean zan, hau gurinarekin. Ezin dezu etxoin. Eta nik kafesnea izango banuke hemen, jongo nintzen holan, ra, busti eta barrura. Hau, honek, bikaina martu. Bueno, asmoa da, armen, zitxoin, segunduan. Holan, pixkat busti, hauek, atera ingo ditut, eta, bueno, esnetara, nahi hartu ditut, daude batzuk diela, normalak eta bestatzu diela, gorrituak, dorada dienak. Horrek, gutxiago zurgatzen dute. Geratzen dira pixka gogorxeagoak. Txuriak, ez da? Txuriak bigunegi geratzen da. Orduan, nik hauek gorritua bat direnak zurgatzen dute pixkat gutxixago, orduan, hemendik esnetatik pasa, arrautza eta frigitzen jugunez. Eta hau da, gogoratu, armintz gorrotxate girena, hiru geruzatakoa. Kontatuko beha, ni adi egongo naiz eta. Bueno, hau izan lehike ere ze torrija moduko hau bezala oso antzekoak. Torrijak ere frigitu egiten dira, arrauzatu egiten dira, esnetikan pasatzen dira, baina honek beste xarma badauka, ez da? Aldatzen dena gainez batez ere da, hori, tekstura, ze aurkitzen duzu, gozogilearen krema, aurkitzen duzu galleta, bustita, kanpotikan, kurruskaria, beraz, bueno, da, postre bat, non tekstura pilo bat aurkitzen dira. Eta platerak egiten ditugunan eta horrela, bilatu behar dugu, bat, itxura aldetikan politia izatea, bi, tekstura ezberdinak izatea, ze bestela, iruditzen zaigu dala nahiko,
ez dakit. Buz bat izango basan dana, biguna, gozua da, bai. Gorputzak eskatzen diegu teksturak jokatzeko, ze beste sentsazio bat da hoan. Eta azkenik, noski goxua edotea. Oien denak eukita, asmatuko dut. Armintz, garrantzitsuena gozoa. Goxua. Nahi dut esan zerbait. Izaten baitute munduko textura guztia, baina gero... Noski. Gozoa izatea garrantzitsua. Bueno, gu lagunok eguste duzue, honek ez dauka... Hola, misten nire dirik. Hemendik gari naiz. Pasatzen, frigitzen hauek, eta gero ingo ditu dana da. Hemen daukat, azukrea eta kanela utza, eta behin frigituta, bere olioarekin, ondo itxasteko, bertatik pasatuko ditut, eta ero kanpora teatzen jugunez. Utzia zue batzuk egiten, eta ontsi gatoz. Eta azkena, nik uste parkatzen. Bueno, Badaki gutzen dan, ez? Armitzena, hemen erdian, eta, bueno, ikusten zuen, guk gozogile kremarekin indugula, baina hemen frigitzen nahi nintzen bitartean, laltaldekoak ideiak ematen nahi ziren, eta bete alduzuen nahi duzuenakin, esan dagoen marmeladarekin, txokolatearekin, edo zerekin, eta, bueno, holako postre original eta gozoa daukazue, errez prestatuta, gure galleta bete frigituak. Hemen esnia falta zaite, Bustitzeko, badauka. Gehiago. Ikusi ezagun. Claro, gainak gero bat sobarren zegoen. Ezagotan, juna ikustitzen dana parra. Hoi da gustatzen zaizulako eta esatezu, nik nirian nahi dut. Nirios, samarra nahi zan. A ver. Gerra. Badaude beste galleta batzuk horrela azukrarekin eta kanelarekin saltzen direnak. Itxura horrena dauke zaporea. Zapore horrena dauke bai. Baina gu, patentatu aldeko du. Printzipeak. Hori hartuta bai. Ez, bueno, ez da, otuko zaigu zerbait lagunok, kontua da. Obea. Bi postre solagarri jarri izkizula gaur, eta bihar hemen espero zaituzte gola. Eskerrik asko, agur.